Irati Gorosti zinegileak bere lehen lan luzea Donostia zinemaldiko zuzendari berriak sailan aurkeztu zuen. Filma, 80ko hamarkadako Ultzamako arkoiris komunitatearen inguruko ikerketa eta sorkuntza prozesuaren amaiera da. Filma, fikziozkoa bada ere, badu egiazkotasun kutsua, bereziki estetikari erreparatuz gero. 16 mm grabatuta, irudi pikortsua, eta bar. Opera prima batean ezoikoak diren ausardia narratiboa eta nortasuna erakutsi ditu Gorostidik lan honetan. Gaur, klaketan, aro berria. Klaketa. Gaizka Izagirreren eskutik. Euskal zineari buruzko podcasta. Tabakalera belaunaldia izeneko kidea da, eta zentroaren ikusentzunezko sorkuntza ekosisteman garatu ditu bere proiektuak. Hainbat film labur egin ditu, dokumental bat, baina Donostia zinemaldiko zuzendari berriak sailan aurkeztu zuen bere opera prima, bere lehen film luzea, aro berria, asmatuko zenuten, zinetaz ari garen, Irati Gorostidi, ongi etorri. Mi esker. Zer moduz? Ondo, pozik, hemen Ondo. zurekin, berriketan Asteko. Donostiko zinemaldian aipatu dugu aurkeztu zenun pelikula. Ze moduz joan zen, esainaldi hura, ez? Imaginatzen dut erakusleio bezala garrantzitsua izango zela, ez? Nazioarteko beste proiektuekin batera eta lehiatzea edo behintzat erakustea. Bai, oso garrantzitsua izan zen, eta gainera baitare etxean aurkeztea berezia da beti, ez? Oseak izan zen, oso estreinaldi unkigarrian eretzate. Harrera positiboa izan zen orokorrean, ez? Bai, oso positiboa. Aipatu dut, behin eta berriz aipatzen dugu, Tabakalerako belaunaldia izeneko kidea zarela, egia da elkarrizetan maiz errepikatzen den zerbait, baina egia da zure bilbidea ertxiki lotuta dagoela Tabakalerarekin, ez? Ez dakiz ez suposatzen duen zentro horrek, edo zure, bilbidean zenolako garrantzia duen Tabakalerak. Baliabide asko ditut, Tabakalerari esker, eta proiektu honetan, momentu desberdinetan egon izan, adibidez ikusmira berriak programan, eta olako laguntzak eta olako babesak, albidetzen ditu olako proiektuak, ze proiektu honek badauka parte bat oso garrantzitsua, eta lan bat, aurreko izpena edo garapena, inkluso ditzen zaion etapa hori, baino lehen datorrena ikerketa luze bat egonda, eta hori posible egiteko behar dira olako laguntzak. Belaunaldi horren barruan egia da bereziki emakume zinegile belaunaldi importante badagoela hor ere, ez? Bazeate hor emakume sortzaile batzuk. Bai, hori ere izan da sekulako zortea, ez? Egotea hor beste sortzaileekin aldi berean egon garenak antzerako prozesuetan, eta nik pila bat ikasi dut beraiekin, nik uste dut hori izan dela sekulako sortea, eta uste du bestela ere igual enukela zinerik egingo, egia esan. Ez, ze bilegara asko elkarrekin lanean, eta hori galdetu nahi nizun, pixka zuen arteko elkarranak eta sustatu dira baita ere, ez? Bai. Eta hori izan da niretza formakuntzarik garrantzitsuena agian, ez? Eta beraiekin, hori nolait olako proiektuak egitea, daukatela zerbait oso arriskatu eta nahiko igual industriak markatzen dituen bidean bilatu behar izan dute bere lekua, eta hor elkar beste horrek eta elkar laguntza horrek albidetu du pelikulak aurrera bat. Aro berria. Ondo irutzen bat zaizu murgilduko pixkat pelikulan, ze badago zer aipatu eta zer erakutsi pelikula honi buruz. Aipatu dut, zuzendari berriak sailan aurkeztu zela, 80ko hamarkadan, Ultzaman, eta bereziki arkoiris komunitatearen inguruko ikerketa eta sorkuntza prozesu baten amaiera dela esan daiteke, ezta? Oso proiektu pertsonala da zuretzat. Nondik dator, esplikatu dugu pixkat, nondik jaiotzen den aro berria. Ia da bia puntua izan zirela nire gurasoekin eukitako elkarrizketa batzuk, ez nik banekin existitzen zela arkoiris komunitatea beraiek anibiliak zirelako. Eta, esango nuke dozein proiektu dela oso pertsonala olako implikazioa daukanean, baino egia da nik oso gertu nituela iturriak, ez? Beraien bizipenetatik abiatu nintzen, baino gero baitare
oso eskura eduki ditu arkoiris komunitatean eta baita ere langile mugimenduan Gipuzkoan ibilitako pertsona asko eta oso erresa izan da beraiek elkarrizketatzea eta eukitzea baita ere konfiantza hori, ez nik uste dut zinemagile bezala batzutan irudikatu behar dugunean zeo zer oso garrantzitsua dela lortzea jendearen konfiantza hori, ez, asko eskatzen duzu eta azkenean erantzukizun handi bat egitea representazio bat edo zein gauzarena. Eta orduan, gertu eukita beti erresagoa zen eta igual lan nituen elkarrizketak eta planteatu perspektiba batetatik zela oso intimoa baita ere eta zegoen hor beste konplizitate bat, bai. Gero amaieran erakutsiko ditugu, ze pelikularen ostean badaude hor, amaierako tituloetan benetako irudi batzuk eta daude, gero esplikatuko diguzu hori guztia. Aro berria, egia da, pelikularen muina komunitate horretan zentratzean hasten dela, eta bertako ikastaroengatik egintzela ezagun, ikusiko ditugu irudi batzuk eta ikusentzuleko beto ulertuko dute. Baina egia da, pelikularen hasieran badagoela beste kutsu bat duen momentu bat, ez? Bizkate urkontagailuen fabrika horretan, hor asamblea modukoa dago, estetikoki eta pelikula desberdina da, drama, ez dakit, sozial kutsua duen pelikula bat dirudi, baina egia da, batean hor aro berria ikusten da tituluetan, eta hor ja egiten dugu jauzi naturara, mendira, ultzamaragoaz, eta ondo iruditzen bazaizu, pixkat zertazari garen erakusteko, ikusiko dugu bideo bat, eta bideo honen inguruan nahi bazu aipatu, hau da pixkat esaten detena. Primera. Hau da lehenengo, aipatu duten lehenengo, sekuentzia horren amaiera, ez? Hemen ikustitugu ja, pixkat grebaren kartelak eta asamblearenak eta argi zenukan nahi zenituela pixkat banatu estetikoki eta narratiboki bi alorroiek edo bi alderdi hoiek. Bai. Hemen hasten da sartzen ja, soinua, ez? Irudi hauetan. Soinua hemen pentsatu ezakegu badela langileen, ez dakit, pikete bat, edo lako zerbait, ez? Hasiera batetan oraindik ezin dugu imaginatu nondi datorren soinu hau. Eta gero deskubritzen dugu. Eta hemen sartzen gaia pelikularen mamira. Bai. Nik hasieratik nituen bi parte hauek oso argi. Alde batetik asamblea bat lantegi batetan, eta bestetik karpa horretan gertatzen diren ikastaro horiek. Osea, bai, hasiera batean nire lehenengo sinopsietan edo lehenengo idatzi nituen gidoiaren lehenengo bertsioetan, bi parte horiek bakarrik zituen pelikulak. Eta gero gainontzeko guztia sortzen junda, bi pelikularen bi parte horiek, pixkat kontekstu sornitzeko eta beste... Hor, musikak ere presentzia nabarmena du, lehenengo entzuten da pixkat, bazuk esan dezun ahots hori, eta gero musika horrek nolaiteko atmosfera murgiltzen gaitu ja, ez? Nola izan da pixkat? Musikaren alor hori igual ez dela gehiagia aipatzen batzutan? Musika Xabier Erkiziak egin zuen, parte honen musika, zegero beste musika batzu da de pelikula, baina ikastaroetan erabiltzen den musika hori oso garrantzitsua da, ze bada bertan jorratzen diren tekniken parte importante batez, markatzen ditu denborak eta ekintzak zeintzuk izan behar diren, eta baita ere atmosfera sortzen du noski. Eta oinarrituta dago Osoren meditazio dinamikoetan erabiltzen zen deuter musikari baten musikan. Osok asmatu zuen meditazio dinamikoa ditzen den praktika. Meditazio dinamikoa. Bai. Meditazio dinamikoa, Osok esaten zuen, mendebaldean ez garela gai meditatzeko eserita isilik egon eta ja meditazioan sartzeko neurotizatu egia gaudela. Eta orduan, meditaziora sartzeko lehenengo behar genuela halako praktika bat zeinetan oso nekatuta bukatu, ez? Eta orduan bada ordubeteko gutxi gora bera, egin alda luzeago edo motzago, baina normalean egiten da ordubeteko dinamika bat zeinetan musikarekin eta hor saltoekin edo arnasketa patroiekin bilatzen den nola daiteko ez dakit, biguntzea agian edo lere eginda geratzea, eta ja hor, dirudien ez hor, agian erresago izango litzateke guretzat meditazio. Meditazio egitea, dago oinarrituta pixkat horretan, ez? Horretan dago oinarrituta musika eta praktikak, bai, ze azkenean arkoiris komunitatean asko hartu zuten Osoren komunitateetatik eta Osok asmatu zituen praktika hauetatik, bai. Praktikak hitz egiten, eta nik uste ezinbesteko dela, praktika horiei buruz hitz egitea, ze hor dago pixkat pelikularen
funtsu guztia, beste irudi batzuk ikusiko ditugu. Oso ondo. Bueno, praktikak. Azaldu iguzu pixkat, hau guztia, katarsi egoera hauek, ze nik uste eta aipatzeko asko dagola. Nola grabatu ziren, ze lanketa egon den bertan, benetan horrelakoak ziren ala ez? Ba, karo, ni enintzan egon, eta egon zirenak ere, bakoitzak bere memorian geratu denaren arabera kontatu didate ez, ze nolakoak ziren praktika hauek. Orduan, justo, pelikularen parte honen sorkuntza prozesua oso interesgarria izan da, ze hor badago alde batetik dokumentazio bat, argazki batzuk, artxiboko material asko, gero testigantza pila bat, eta gero baita ere ikerketa bat teknika hoien inguruan, eta teknika horiek badaukate tradizio bat, edo beste nunbaitetik datoz normalean ez ziren asmatu Arkoiris komunitatearen barruan, ez? Kasu honetan ere ikusi duguna bada baita ere meditazio dinamikaren beste parte bat. Orduan, hor alde batetik irudikatu behar genituen hor karpa horren barruan 80. hamarkadan gertatzen ziren gauzak, eta imaginatu behar genuen nolakoak ziren, eta niretzat oso interesgarria izan da prozesu guztia, eta gero hor badago antzezle talde bat, baitaren kastinan ere asko pentsatu genuen, ez? Ze perfileuki behar zuten pertsona hauek, ze hori ere oso garrantzitsua da. Hor bilatzen genituen pertsonak nolabait bazeukatenak interes edo inkluso esperientziaren bat, asko badatoz dantzatik, eta igualez edo zein dantza mota, badaude buto praktikatzen duten pertsona asko, eta buto dantzan erabiltzen da, agian ez dakite emozio zailen edo zailtza jotzen ditugun emozio horien espresioaren bilaketa bat egoten da, edo, arte eszenikoetatik datorren jende asko da hor, eta nik uste badaukatela agian, gaitasun berezi bat gorputzarekin adierazteko, eta emozioen adierazpenak ez hainbeste datozenak igual, narratiba oiko tradizionaletik datozen emozioak, zeinetan, ulertzen dugun modu kausal batetan zerk sortzen duen pertsonai batengan emozio bat edo tramarekin lotuta, baizik eta hemen emozioen adierazpen hori beste leku batzuetatik dator praktika hauetatik, eta baita ere hor badago gara historikoaren invokazio ariketa bat, ez? Alegia, irudietan ikusten ditugun katarsi, trantze egoera guztiak benetan bizitze dituzte bertan daudenak. Hori alde batetik, niri gustatzen zait pixkate galdera hori ikuslearengan suertatzen bada, nik uste dut interesgarria dela, eta gero bestetik egia esan, nik ere ez dakit batzutan. Ze benetan dira uste dut badagoela hor sekulako gaitasun espresioa pertsona hauengan, oso talde handia da, baina benetan kastina izan zen asko zaindu genuen, karpa horretan dauden pertsona bakoitzarekin pasa genituen etapa ezberdinak egontzen aukerak eta bat oso, ez dira, pentsatu alduzu asko direnez badirela figuranteak, baina ez dira figuranteak, egontzen kastin oso zorrotz bat, bakoitzarekin. Pero egia da, gero ere, aurpegi, badaude Edurne Azkarate, kasu honetan ez, baina aurpegi ez ezagunak izateak ere albidetzen duela pixka bat, ez duen kutsu dokumental errealista hori, izango balira aktore guztiabek super ezagunak, ez duke izango agian. Igual egoera horietan ikusiko bagenitu, interesgarria izango litzateke baita ere, baina gehiema guretzat importantena zen, igual ez dira ezaguna, baina bai daukatela trajektoria edo esperientzia bat, edo arte eszenikoen munduan, edo dantzaren munduan, edo praktika horiekin, ez? Antzerako praktiketan ibileak dira, bai meditazioan, bai jogaren bitartez, ez dakit landu dituzte alako teknika desberdinak, ez? Eta orduan, nik ere batzutan ez dakit, ze neurritaraino dauden alako performance batetan, edo dauden benetan, suertatu zaizkien emozioek eraman dituzten. Eta nahiago dezu horrela geratu, ez? Zalantza horrekin. Nik uste dut zalantza horrek laguntzen duela. Baita ere hor pelikula ikusten ari zarenean galdera hori suertatzea interesgarria. Interesgarria da, bai. Gero hor dauden beste bi alor aipatu nahi nizkizun, intimidade koordinatzaileena, oain sartuko gea.
Baina kamera, galdetu nahi nizun, Jon de Sosa izan da argazki zuzendaria. Bai. Horrelako egoera intimotain berezietan, ikusle bezala egia da kamera ematen dula sentsazioa dagoela pixkat, ez ditu pertsonaiak epaitzen, dago hor, besterik gabe, ez? Ongo bagina bezala, behatxulo batetik begira ikusleak, eta pixkat hola boier moduko batzuk, ez? Nola izan da Jon de Sosa eta kamerarekin batera lan egitea, pertsonaia artean sartzea, ez? Porque kamera hor, azkenean baude plano esplizituak, baude plano deserosoak, komila tartean. Bai. Nola izan da lan hori guztia kamerarekin, Jon de Sosarekin, argazkiare, gero estetika aipatu dugu, ez dugu aipatu, baina 16 milimetrotan garratuta dago, irudia badola pixkat pikortxua, nahiko berezia. Bai. Hori murgildu ginen baita ere. Karparen barruan sartu ginen, oso talde txikia, minimoa bergenuena, ez? Jon zegoen kamera berak hartu zuen, edo, parte batzuetan travelin batekin, orduan makinista bat zegoen, fokista bat, soinua grabatzen bi pertsona, eta han mugitzen eta reakzionatzen gertatzen ari zenari, ez momentuan. Ez improvisazio, baina egoeran arabera bai mugitzen zela pixkat kamera, esan nahi, kamera egokitzen zela gehiago igual akziora eta ez alderantziz, ez? Hori da, baina hori pelikula osoan zehar momentu askotan egiten dugulan, adibidez, asamblean ere horrela egiten genuen. Baita ere. Bai, hori ja kontadoresen dela lehenago egin korto bat, ez? Badagoela, korto horren remake bat egin dugu, nola gaite esateko pelikularen hasieran, eta hor hasi ginen ja lantzen, lan metodologiak eta pixkat nola estenaratuko genituen egoera guzti hauek, eta orduan hor ja garatu genuen, dispositibo ezberdina garatu genituen, eta beti asmoa zen hori, nola diren sekuentziak jende askorekin, jende desberdina grabatzeko, igual joera izango litzateke zine konbentzionalago batean, beti mozketak egitea, parte bat grabatu, orduan bilatzen da angulo bat, eta interrupzio asko sortu, eta nik ez nituen interrupzioak sortu, nahi ze badago, punto bat, nahiko improvisatua batzutan, ez? Agian, badakigun nondik nora jungo den elkarrizketa, baina momentuan reakzioak eta bilatzen da. Pixkat, errepikatzen den bakoitzean olako elkarrizketa bat edolako egoera bat, ez da inoiz berdina gertatzen, ez? Orduan, horren alde, filmaketa dispositiboa pixkat horren alde gotea. Eta orduan hor, adibidez, asamblean, baina baita ere karpan erabili dugu dispositibo hau, travelin bat zegoen zirkularra akzioaren inguruan, eta edo U-forman, egun baita ere muga hor genituen materialak esan dezagun, eta hor kamera mugitzen juten zan, baina sensazioa da, pelikula ikusten duzunean zaudela jende artean. Guztiz. Eta kamera hori mugitzen doa, baina gero zuk ez daukazu sensazioa travelin batena, baizik eta multikamera bat. Esatak travelina, nik usten nuen zela kamera eskuan edo... Karo, travelina ez genuen erabiltzen travelina inbeste, travelinaren mugimendu hori pelikulan bilatzeko, baizik eta modu errez batean mugitzeko, akzioa bilatzeko eta irudiak bilatzen juteko, ez? Eta gero parte honetan ere batzutan kamera geneukan, Jonek zeukan hor struktura batetan zintzilik eta mugitzen juten zen. Eta hor, Jon eta biok, karo, ja kontadoresetik eta ezagutzen dugu elkar eta garatu dugu modu bat komunikatzeko, interkon batekin kasu honetan, ze, karo, kriston zarata zegoen. Egia da, karo, zarata. Bai, eta beti oso garrantzitsua zen hori, akzioa ez moztea. Behin baino gehiagotan filmatu genuen, eta orduan gero hor montajean bagenituen... Askotan errepikatutzen dituzten eszena hauek? Behin baino gehiagotan, bai. Segun batzuk igual bi aldiz, baino gero bagenituen toma ezberdinak esan dezagun. Jokatzeko pixka bat gero, muntaian edo, ez? Hori da, eta orduan, hor momentuan, Jon eta bio geunden beti hitz egiten, eta pixka bilatzen, ez? Orain grabatua, orain bestea, eta beti garrantzitsuena zen, akzioa ez moztea. Zentzu horretan, karpako kasuan, igual nik uste gu geundela oso integratuta, hor antzesleak ez zirela ia ez da konstientean geundela. Zegoen iskan bila zen kristona, eta horrek laguntzen du baita ere sartzen olako prozesu horretan, eta agian, beste parte batzutan isilagoak, zein eta baita ere dauden elkarrizketa kolektiba, baina igual talde txikiago bat, 5 lagun edo, hor kamararen presentzia gehiago nabaritzen da, ez? Naiz eta izan modu honetan zeinetan ez diren elkarrizketak mozten, baina hola filmatuta daude sekuentzia asko. Arritu nago, trabelinarena. Intimitate koordinatzailearen lana, nolako izan da, pelikula honetan? Egia esan, Tabata Cerezo da koordinatzailea, eta
berak beti esaten zian asmatu behar izan zuela lan egiteko modu bat berezia proiektu honetan. Bai, ze azkenean, daukan naturaltasuna, lan egiteko garatu dugun modua edo metodologiagatik edo, hori, azkenean, karo, ez zegoen dena itxia, koreografiatua, markatua aurretik, ez? Orduan, izan zen lan asko, antzezleekin hor, pixkat, alde batetik kontzientzia handia garatzeko, ze sentiarazi altzieten irudioiek gerora. Osea, kamera aurrean, kamera aurrean segun ze gauza egiteak zer sortu arazialduen, gero, pelikula pantailan dagoenean, edo plataformetan, eta hori ez da iritsi oraindi, baino lan asko egin genuen, pixkat horren inguruko kontzientzia sortzeko, eta gero baitare, nola gauzatu espazio seguru bat, ez? Hori egiteko, askatasunarekin intimitatearen representazio hori egiteko, baina modu seguru batetan zeinetan bakoitzak ardura eta erantzukizuna handia hartu behar zuen, eta benetan zintzoki erabaki momentu oro, une oro, ea eroso sentitzen zen egiten ari zenarekin, eta horren irudikapenarekin, horren traslazioarekin pantailara, ez? Orduan hor, genituen estrategia ezberdinak, eta momentuan norbait ez bazegoen superseguru, bazituen estrategiak egoeratik ateratzeko, eta guzti horien saiatuta zegoen, dinamika ezberdinak genituen horien saiatzeko eta frogatzeko, eta horrek, aurretik egin genuen lan prestaketa guzti horrek, gauzatu zuen azkenean, gero askatasun askorekin filmatzea eta egoera horiek sortzea modu oso... Modu naturalean, edo. Bai. Egia da, pentsatzea, orain dela urte ez asko, horrelako erremintak existitzen ez zira link, errodajetan ez, ematen du zer pentsatu, Nola aldatu dan zorionez, behintzat alor horretan. Bai, esan bai. Eta gero baita ere, nik uste du kasu honetan oso garrantzitsua izan dela ez bakarrik intimitate koordinatzailearen figura, baizik eta karpan gertatzen den prozesu hori guztia rodajean genituela terapeuta gurekin lanean, batzutan kamera aurrean eta terapeuta bat ere kamaratzean zegoen, eta elkarrekin lan egin dut eta batarekin ere bai, baita ere ez bakarrik intimitatea zentzu sexualean, ze batzutan intimitateari buruz pentsatzen dugunean horretan pentsatzen dugu gehien bat, baizik eta intimitate emozional bat, zeinetan hor agertzen diren, emozio oso sakonak eta oso konplexuak eta zailak batzutan, azaleratu aldiren prozesuan bertan, eta horrekin sentitu algara ez eroso, eta horri buruz baita ere, eskenik pila bat ikasi dut, eta uste dut hori eramango dudala, hemendik aurrera egiten ditudan proiektuetara, naiz eta ez izan hain gordinak. Ja, eta zuk diozuna, ez askotan beti sexuarekin lotzen dugu, alorra hau, baina badaude hor. Bai, noski. Azkeneko irudi batzuk, komentatu nahi ditut zurekin. Hau da pelikularen amaiera, azken txampa. Spoilerra nahiko handia da, baina, ez dut uste ezer berezi. Uste dut ez dela spoilerra handia. Musika? Zergatik, abesti hau? Hau, entzunien abesten pelikulako protagonistei, aktorei, deskantxu batean. Ze azkenean hor baitare oso polita izan da, aktoren taldea badela lagun talde bat baitare, eta lagunak ez zirenak lagun bihurtu dira prozesuan, eta askotan ibiltzen ziren abesten eta bar, eta abesti hau askotan abesten zuten, eta niri, sentitzen nuen, zeukala hor konexio bat pelikulare. Unibertso horretara eramaten zaitu pixka bat, ez? Bidearena eta bilaketarena, eta bada, Sinerman abestia, jatorriz Sinerman abestiaren bertsioa da. Asko ezagutzen dugu Nina Simonen bertsioa, baina beste taldeek ere bertsionatu izan dute. Jatorrizkoa bada honen antzekoagoa melodian eta bar, eta egon ziren talde euskaldun desberdinak 60. hamarkadan, nik ameslariak taldearen bertsioa ezagutzen dut. Bertsionatu zutenak abesti hau. Eta, badauka hori bidean galduak, bada lema bat, iruditzen zaidana asko konektatzen duela pelikularekin, bai. Gero, hemen amaierako titulu hauetan ikuste ditugu benetako irudiak, ez? Elkarrizketaren hasieran aipatu dugu, biltzen ditula hor materialak eta ze ikusi dezakegu hemen irudia hauetan, ezakitze... Niretzat polita eta importantea izan zen pelikula amaitzea prozesu guztia proiektuaren abia puntu horretatik direla irudia hauek. Bai, hasiera eta bukaeraren arteko,
olako oi hartzun hori sortzea. Eta bai, nolabait, pelikula maitzean esplikatzen da modu honetan, ez? Ikusi berri dugun hori ez dela agian hainbeste historia batetan oinarritutako edo kontakizun narratibo batetan oinarritutako pelikula bat, baizik eta material guzti hauen ez dakit, gaurkotasunetik representazio bat, ez? Baina bada material guzti horien collage bat moduan, ez? Osa, nijun naiz hor pilatzen material desberdinak, argazki desberdinak, kontakizun desberdinak, eta guztioiekin alako collage bat sortzen. Bai, eta hori da pelikularen funtsa. Eta hemen hori azaltzen da, ez? Pixkate irudi horiekin modu simboliko batean. Irati Gorostidi, zorionak egindako lanagatik. Mi esker. Etorkizuneko proiektuan eta jarraituko zaitugu. Ez dakit, zerbait gehiago komentatzeko gogoz gelditu zean, baina nik uste, ez dakit nola salduko zenioken gure ikusentzulei, edo ikusi ez duen norbaiti zure pelikula, edo nola animatuko zenioken zure pelikula ikusi. Zergatik ikusi behar da, Aro Berria? Ez dakit zergatik ikusi behar den, osea, uste dut elkarrizketan pixkata dirazi ditugun gauzak eta ikusi dituzten gauzak arreta edo kuriosidadea pizten badiote hori badela arrazoi nahikoa pelikula ikustera juteko. Eta gero esango nuke garrantzitsua dela modu ireki batetan jutea pelikulara. Ezain beste ondorio batetara iristeko asmoarekin, baizik eta esperientzia bizitzeko gogoarekin, jakinda agian batzutan. Badaudela pelikularen parte batzuk gorputzean jotzen dutela, eta oso modu gordinean gainera, eta agian deserosoak izan daitezkela, baino deserosotasun hori nik uste du badela baita ere oso gauza interesgarri eta asko esaten digula guri buruz, eta momentu historikoari buruz, eta ordutik ona baita ere hor pixkat pendiente geratu diren gauza askori buruz, orduan nik uste dut hori dela pelikula daukan potentziala. Nik esango izuet, ikusi pelikula. Eskerrik asko, benetan tortzagatik, eta zuei, uinen edo pantailan aldean zaudeten hoi, eskerrik asko beste behin klaketa entzun edo ikustegatik. Mila esker, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Klaketa entzun duzu, Euskal Zineari buruzko podcasta. Zuzendaritza, gidoia eta aurkezpena Gaizka Izagirre. Irudi grabaketa eta edizioa Mara Narro eta Lander Rallon. Audio grabaketa eta muntaia Iñaki Bera Etxe. Diseinua Mara Narro. EITB Median entzun eta jarraitu dezakezu Klaketa. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimeneko izpena.